Kaixo, nire izena Rebeka Azpiri da eta Zieteken lan egiten dut energiarako materialen unitatean. Ikertzailea naiz eta proiektuen kudeaketan lan egiten dut litio-ioneko baterien inguruan. Lan hau aukeratu nuen, izan ere ingurumena laguntzen duten eta industrian garapena ahalbidetzen duten teknologietan inbertitzea garrantzitsua kontsideratzen dut. Nire eguneroko lanean, bezeroekin tratatzea eta eurek aurkeztutako teknologietan berrikuntzak ematea oso polita ikusteet. Eta lanaz aparte ere musika elektronikoa jo eta produzitzen dut. Eta bi arlo hauek kombinatzea beraztasun asko ematei pertsona bezala.